Indar handia dute elkarte eta ekintza kulturalek lasarte horian. Udaletik, eragile hauen egunerokoa erraztea izango da gure lana. Kultur eredu propio bat garatu nahi dugu. Herriko eskaintza kulturala batez ere eragile hauen lanari esker sortzen denez, hauekin batera kultur maila osatuko dugu eta erabakigune bilakatu. Mahai honi autonomia eta programazio kulturala garatzeko ardura eman nahi diogu. Gaur egungo azpiegituretan dauden beharrei soluzio bide bat bilatuko diogu. Besteak beste, kulturetxea zaharkiturik dago, liburutegiko erabiltzaileek espazio gehiago behar dute eta musika eskola txikia geratu da.